Kaixo lagunak, Mariaren eskolako ikasle batzuk gara eta irrati-saio txiki bat egiteko asmotan etorri gara. Gure izenak hauek dira: Dana, Manuela, Fitxa, Mikel eta Gogo. Aho korapiloak, txisteak, asmakizunak eta horrelako gauzak kontatuko dizkizuegu, ea gustatzen zaizkizuen. Don, que bon, Isabela, Manuela, Catalina, Beintibonete, Tipi, Tom Martín, Zapatón, Canabela, Trompeta, Laukiron, zaku zahar batean, 3 gizon. Dordoka hegalarri, dordoka errukarri, hegan joan nahi zuen munduan ibiltarri, ahoa zabalduta. Azal zuhoa da, baina ikusi zein bihar daiteke. Aho barruan sartzen da, inor ikusi gabe, prinkin pizkarra gehiegi har dezana egagi. Sendogialeak gaixori emakume algatzeko barazkia eta fruitua jan behar dituzu, oso ideri zen langile otolu aulletik hala ondoren. Puntutxoa entzenaz, ederra bezala da, luzatzeko ikurra, ederra bezala da. Beno lagunak, bukatu da gaurko irrati-saio hau. Zuek ondo pasako zenutela espero dugu. Eskerrik asko eta beste bat arte. Agur! Zuekin batera.